Berriunta berroita marmila laborari azaroz geroztik New Delhi inguruan akampatzen. Negu giroan, sindikatu batzuk kontatzen zuen 60 laborari gutxienez hil direla hotzez. Ikaragarria da, horri gehitzen baldin badira greba mugiment, greba egunak nun berriunta berroita mar milioi laborari eta langile lotu diren grebari. Janai, ez da sekulan alakorik ikusi ez munduan, ez historian zehar, greba jarraituena da.